honiguk arrana deitzen dezagu. Eta beronen zarata, nahiko solia, nahiko bizia da, ezta? Bueno, honen mina, arran honen mina, adarrezkoa da, adarrez egindakoa da. Honi beste txiki honi, txilina deitzen dezagu, eh? Honepe adarrezko mina dauka, eta honen zarati, eh? Ba, txiki jabe da, karo, eh? Antzeit jolan ipintzeko, eh? Honena beste honena, ja zarata zaharrakoa da, berori be, ba, pixka bat zaharkitxu eta dago elako, ez da? Zaharkitxu eta dago. Eta beste gauza bat gertatzen da. Atxean, atzez beha, anboto inguruetan, eta angoan azni, anbotok antza arranari zaratea jan egiten eidentza. Eta ba eidago zeo zer anboto inguruetan, arranari zarata hori apaldu moteltzeko. Eta nik uste dut, mari, zorgina dela. Hori efektu hori egiten dagoena.